denen gainetik igarotzen da. Denen gainetik eta kontrako iritzien gainetik eraiki behar da. Eta denen kontura noski. Eta zertarako hainbeste suntsipen? Ordu laurden ziztrin bat aurreratzeko? Eta bide batez lagunen poltsikoa betetzeko? Agian ez dira soilik laguna. Ama lurra, defenda dezagun! Ama lurra, defenda dezagun! Ama lurra, defenda dezagun! Orain, feminista hartuko dute hitza. Eso, arratsalde. Feministok bizitzak erdigunean jarriko dituen jendarte eredu baten alde gabiltza borrokan. Eta hori, bizigaren ingurunearen zaintza eta errespetuari estuki lotuta dago. Hortaz, gure gorputzak, bizitzak eta